lehenik eta bendako aguna da ekonomia zuzpertzeko neiko genuke eta horrela daukagu e, definituta helburu e, bezala, gipuzako enpresen egun da hogei nazioteko tze, proiektuak bultzatu. Hori da gure helburua eta horri behintzat e, emango diegu lehentasuna. Ta Eta legaldi amaierako, ba, hogeita amalautik gorako esportazio maiara iritsi nahi izan duguna da bideo korporatibo hori egiterakoan, ba gurekin aspaldian bizi diran Gipuzkoar berri hoien iritziak eta esperientziak hoien bitartez mundura zabaltzea. Eh,